baserritarrak ez dut zin, nire izena baserritarrak eta holako zerak, ez une, jente ez une, baserritarrak asko. Urti, ze lehen hau, esan oten, urti, San Juan etipe bideri zoruntzara, eutzaganera danak, ogitzen ba eutzaganera. Da, eutzaganera etortzen zelies ogitzen, bagero antxe, txikito batzuk hartzen da antxe geratzen ziren. Orduan, gero merizien da eta gehiago beha, gerra hostien da gitsi. Gerra hostien diru esan egon, diru gitsi. Da gerra hostien txarto, oso agentia, baserritzen da danetan.